Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu Cover Up estrategia balantzekin. Hemen daukagu pisuen balantza bat eta ikusten dugunez, ezkerrean daukagu 4, 3 eta 2 pisuak. Beraz, 4, 3 gehi 2 dira 9. Beraz, alde honen pisua izango da alde honen pisuaren berdina, orekatua dagoelako. Beraz, guk jakin nahi dugu zein den karratu honen pisua balantza orekan egoteko. Beraz, adierazi dezakegu ekuazio baten bitartez. Beraz, isa gehi 8, kasu honetan eskubiko besoaren pisua, izango da berdin ezkerreko besoaren pisua. Hau da, isa gehi 8 izango da berdin 4 gehi 3 gehi 2, 9. Beraz, isa gehi 8 izango da 9. Beraz, jarriko dugu kutsatxo batukar baten bitartez. Hemen plusa dagoenez, 2 eragigai hauek jarriko ditugu behian. Hemen behian kutsatxo batutzailean. Hemen isa eta hemen 8. Eta emaitza goian jarriko dugu 9. Beraz, orain ja badakigu kutsatxo batutzailean, edo batukorrean, isa izango dela berdin goikoa kenbekoaren balioa. Hemen daudenean zenbakiak kenketa egin behar dugu. Beraz, isa izango da 9 ken 8. Eta isa karratu honen balioa izango da 1. Balantza hau orekan egon dadin. Bigarren adibide honetan, daukagu balantza bat, eta hemen ditugu 2 pisu ezezagunak direnak. Eta karratu baten bitartez adieraziko dugu. Karratuak daukate pisu berdina. Forma berdina dutelako. Beraz, jarriko dugu isa ezezaguna, karratu bakoitzean, eta hemen orekatua egon behar duenez, balantza, beraz, isa gehi isa, kasu horretan da 2 isa, izango da berdin 5 gehi 3. Eskubiko beso honen pisua. Hemen ikusten dugu balantza okertua dagoela. Okertua dago hemengo pisuak gehiago pisatzen duelako eskubiko aldea baino. Beraz, 2 isa izango da 5 gehi 3. Hau da, 2 isa izango da 8. Hemen ikusten zute, isa gehi isa da 8, eta badakigu isa gehi isa dela 2 isa. Beraz, 2 isa berdin 8. Nola hemen daukagu biderketa bat, isarekin jarriko dugu kutsatxo biderkatzailea. Eta gogoratu, eragigaiak kutsatxo biderkatzailean jarri behar ditugu hemen behian. 2 bider isa, beraz hemen jarriko dugu 2 eta isa. Eta emaitza beti batukorrean bezala biderkatzailean goian jarriko dugu emaitza, 8. Beraz, hemendik badakigu zenbakia dagoenean goian eta dagoenean behian, egin behar dugu zatiketa goikoa eta bekoaren artean. Beraz, iza izango da 8 zati 2. Eta, beraz, izaren balioa izango da 4 kilogramo kasu honetan. Beraz, hemen karratuaren pisua izan behar du 4 kilogramo, balantza hau orekan egon dadin. Hirugarren adibide honetan, ikusten dugu balantza orekan egoteko, eskubiko eta ezkerreko besoek pisu bera izan behar dute. Beraz, hemen 3 karratu ditugunez forma berdinekoak, jarriko diogu isa ezezaguna. Beraz, hemen ezkerreko besoak pisatzen du 1 gehi 6 gehi 8 9 kilo. Ikusten dugunez, okertuta dago, eskubirantz, hemengo pisuek gehiago pisatzen dutelako hau baino. Beraz, daukagu, isa gehi isa izango da berdin 2 gehi 6 gehi 1. Beste era batean esan da,
isa gehi isa gehi isa, hau da, 3 isa, izango da 9 kilo. Eta, lehen bezala, hemen daukagu isarekin biderketa bat, beraz, erabiliko dugu kutsatxo biderkatzailea. Eragigaiak biderketan jarriko dugu behian, kutsatxo biderkatzailean, 3 eta isa, eta emaitza jarriko dugu goian. Beraz, hemendik ja, goian 9 eta behian 3 zenbakia daudenez, zatiketa egingo dugu goikoa eta bekoaren artean. Beraz, isa berdin 9 zati 3. Eta 9 zati 3 da 3 kilo. Beraz, karratu bakoitzak pisatuko du 3 kilo, balantza hau orekan egon dadin. Eta bukatzeko daukagu horrelako balantza bat. Hemen ikusten dugunez, beso hau eskubikoa da honen besoaren berdina, orekan egoteko. Beraz, 2 gehi 8 da 10, 10 berdin izango da isa gehi 3 gehi 3 6. Beraz, isa gehi 6 izango da 10. Hemen, isarekin batuketa bat daukagunez, ekuazionetan, eragigaiak jarriko dugu kutsatxo batutzailean behian, isa eta 6, eta emaitza goian. Orain nola goian daukagu zenbakia eta behian beste zenbakia, orduan, egin behar duguna da, goikoa eta bekoaren arteko kenketa. Beraz, isa izango da 10 ken 6 lau kilogramo. Beraz, 4 kilogramo izan behar du isaren balioa, balantza hau orekan egon dadin. Beste modu bat egiteko, pentsatu dezakegu, hemengo besoa eta hemengo besoa berdin pisatu behar dutela. Beraz, hemen 5 karratu ditugunez forma berdinekoak, isa gehi isa gehi isa gehi isa gehi isa, hori da 5 isa. Eta 5 isa izan behar du beso honen pisu berdina. Orekan dagoelako. Hemen ikusten dugu daukagula 2 gehi 8 10, beso honek dauka 10, eta hemen orekan egoteko, azpi beso honetan honek dauka 10 kilo, eta eskerrekoak ere izan behar du beraz 10 kilo orekan egoteko. 10 gehi 10 da 20. Beraz, beso honen pisua da 20. Eta beraz, orekan egoteko pisu hau, balantza hau, 5 isa izan behar du 20. Beso honen pisua, honen berdina izan behar duelako orekan egoteko balantza. Beraz, 5 isa berdin 20. Biderketa daukagunez, kutsatxo biderkatzailea erabiliko dugu, eragigaia jarriko ditugu behian, 5 eta isa, eta goian jarriko dugu emaitza, 20. Beraz, askatuko dugu ekuazio hau, eta goikoa zati bekoa eginez. Isa berdin 20. Zati 5, kutsatxo biderkatzaile honetan, beraz, 20 zati 5, berdin 4 izango da kutsatxo karratu bakoitzaren pisua, balantza orekan egon dadin. Bale, hau da, cover up estrategia balantzekin horri buruz jakin behar dezutena.